Goizeko ordu bata izateko 17 minutu falta diren honetan, Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak Larrazabal eta Zabaletaren aurka Antzuolan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 5. jardunaldiko 2. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Ezkurdia eta Mari Ezkurrenarentzat izan da 22 eta 11ko emaitzarekin, baina aurretik gogora dezagun aurreko jardunaldian batetik Ezkurdia eta Mari Ezkurrena Jaka eta Martijaren aurka okerrez banaiz galtzetik zetozela, oraintxe bertan baieztatu beharrean gara, hau ikusiko dugu, ea nola izan zen ura, baina uste dut baietz Jaka eta Martijaren aurka galtzetik zetozela, eta alaxera Altsasun 22 eta 19 galdu zuten, eta bestalde batetik berriz Larrazabal eta Zabaleta Peña eta Rezustaren aurka 22 eta 9 galtzetik. Hala eta guztiz ere, bi bikoteak oso egoera ezberdinetan iritsi dira, izan ere, Larrazabalek eta Zabaletak ziurtatua zuten 5. postu hori eta honen bestez playoffetako azken postua izango litzatekeena, aldiz Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak hori baino gehiago zeukaten ziurtatuta, batetik noski playoffak jokatuko zituztela bai, baina horrez gain ziurtatuta edukiko lukete edo edukiko zuten lehen postu hori eta playoffak saiestuko lituzkeen postu hori, eta halaxe lortu dute. Hasieratik izan dira nagusi, hor launa joan dira, Mari Ezkurrena eta Zabaleta atzeko kuadroetan oso parekatuak zeuden unean, Jon Mari Ezkurrena nola ez ematen, Jose Javier Zabaleta gehienetan Mari Ezkurrenaren bizkarrea, baina eusten, baina gero etorri da norgehiagokaren erabateko aldaketa, ez. Larrazabali esango dugu ez gaurko partida bakarrik, baizik eta txapelketa orokorrean handi geratu zaiola. Lehenengo partidan oso ongi jokatu zuen, Elordi eta Albizuren aurka, 2. partidan asko, baina asko kostatu zitzaion Altuna eta Imazen aurka, eta jada 3. aurrera nik uste morala ere nahiko baxu zuela, oraindik ere esperientzia hartu beharra dauka maila honetan, eta handi geratu zaio, eta gaurko norgehiagoka horren zantzua izan da. Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak ez dute aparteko norgehiagokarik egin behar izan, batetik Mari Ezkurrenak eman egin dio eta gainera ziurtasuna eta sendotasuna erakutsi du atzeko kuadroetan, eta bestalde batetik berriz Joseba Ezkurdiak aurrean pilota abiadurarekin mugitzearekin nahikoa izan du. Gainera pilotak, 4 pilotarientzat euren ezaugarriengatik oso eskerronekoak ziren, bizi xamarrak, baina eurek apropos ateratakoak ziur aski noski. Gero 12 eta 6 ere aurreratu dira, Ezkurdia eta Mari Ezkurrena, eta horixe izan da, alde batetik Ezkurdia oso zuzen, jada Mari Ezkurrena Zabaleta erabat gainditu du atzeko kuadroetan, erabat erakutsi dio bizkarra etxarrendarrari, eta horren ondorioz Larrazabal aurreko kuadroetan abagune handiri gabe geratu da, eta horrek nik uste antxietate puntu hori ere ekarri diola Ola Bezarko aurrelariari, eta horren ondorioz sartzen zenetan ere ez zuen asmatzen, ez du eguna izan gaurkoan Iker Larrazabalek, eta nik uste horixe handi geratu zaiola Masters CaixaBank txapelketa hortikan aurrera jada 18. tantoan 18 eta 8 joan dira, hor Ezkurdiak berdin jarraitu du, Mari Ezkurrenak ere, Larrazabal galtzaile eta defensan Kamuts, eta horrela oso zaila da, eta erabat gainetik basa zaizkie, azkenerako emaitza 22 eta 11koa izan da, baina ondorioak hori esek. Larrazabalean handi geratu zaio txapelketa, Ezkurdiak norgehiagoka zuzen batekin nahikoa izan du, Mari Ezkurrenak Zabaletari bizkarra erakutsi dio, eta Jose Javier, saiatu den arren ez, norgehiagoka hasieran azkenerako Mari Ezkurrena gehiago izan da, eta horixe izango litzateke norgehiagokaren laburpena, honen bestez Ezkurdia eta Mari Ezkurrena zuzenean sailkatu dira final erdietara, Nafarroarenan jokatuko diren final erdietara, eta Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak oraindik ere ikusteke dago noren aurka jokatu beharko dituzten playoffak. Hauxe izan da beraz gaurkoz esan behar genuen guztia, Zabaleta Ezkurdiak eta Mari Ezkurrenak 22, Larrazabal eta Zabaletak 11, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.